Gabon, Jaun Andreok, igandean izango dira hauteskundeak eta hautagaiak buru belarri arituko dira datozen egunetan proposamenak egiten eta botoa eskatzen. Kanpainako gaurko elkarrizketan UPyD alderdiaren asmoak ezagutuko ditugu. Horretarako, Gorka Maneiro gonbidatu dugu, legebiltzarkidea eta senaturako hautagaia Araban. Gabon, Gorka? Gabon. Azken txanpan gaudela aipatzen genuen, nola dago alderdia? Nola ikusten dituzu UPyDko alderdikideak? Nik oso ondo ikusten dute UPyD eta nik uste dut sorpresa handia egon daiteke hurrengo igandean eta gure helbururik importantenak lortuko ditugula. Hori da nire inpresioa. Nik uste dut momentu hauetan Espainia oso gaizki dago eta aldaketak eta erreformak bultzatu behar dira eta horretarako egongo gean. Nik uste dut gure helbururik importantenak lortuko ditugula. Batez ere, legebiltzar taldea nik uste dut azkenean lortuko dugula eta segurazki hori baino gehiago ere. Beste alderdien artean, nolabait ere berriak zarete, beste alderdiekin alderatuta, zaila da lekua egitea? Programa bat aurkeztu eta esatea, ni hau naiz eta hor tarte bat aurkitzea? Hori da nire ustez lanik zailena. Hori da nik ikusi dudana azkeneko 4 urte hauetan. Zaila da agertzea egunkarietan eta adierazi ahal izatea zure proposamenak. Eta horregatik UPyDren interesik handiena da jendeak ezagutzea zer da proposatzen duguna. Hori da gure ustez eta niretzat partikularki importantena. Eta gero ja bakoitza erabaki dezake nahi duen azta, baina nire ustez importanteena da jendeak ezagutzea zer da guk esaten duguna eta zeintzuk diren gure proposamenak eta gure indar guztiak horretarako daude. Eta zer da orduan UPyD, adibidez, ezkerreko edo eskuineko alderdia den esaterakoan oso iritzi ezberdinak entzuten dira. Nola definituko zenukete zuen burua? Alderdi politiko transversala, hori da guk esaten duguna. Gu etiketen aurka gaude, guk ditugu gure proposamenak, uste dut horiek guztiak oso garbiak direla, eta orduan jendeak esan behar duena da ea beraiekin ados dauden ala ez. Etiketarik nik uste dut baina norik enduko dizkiozue botoak adibidez, PSOEri edo PPri? Nik uste dut inorri ez diogu botorik kenduko. Zeinekin identifikatzen zarete gehiago nahiago bauzu, o zeinen esparrua beteko nahi duzue? Garbi dago botoak ez direla beraienak, eta nik uste dut progresistak eta oso lur jota dagoen jendea azkenean gure botoa, guri bere botoa emango digu. Hori da nik pentsatzen dudana. Hau da, murrizketen aurka dauden pertsonak, adibidez, nik uste dut pertsona horiek guregan oso erraz konfidantza dezakete. Pixka bat zuen zerrendak begiratzerakoan ikusten adibidez, Bizkaian mediku bat dago zerrendaburu, Javier Gabilondo, Toni Kanto aktoriak ere zer esan handia eman izan du, Jose Maria Fidalgo, ez dakit, oso jende ezberdina dago zuen zerrendatan, sendoa da alderdia? Oso ona da jende diferentea egotea alderdi batean, hori da nire ustez importantena, oso pertsona normalakea, nire uste dut garbi dago hori, eta horiek, zuk esan dituzun pertsona horiet aparte beste batzuk ere badaude, adibidez Mario Vargas Llosa. Perfilak oso ezberdinak direlako ipatzen dut, eta beste alderdietan nahi bezizta. Denetik Fernando Sabater, eta nik uste dut importantena jende hori gure alderdiaren barruan librea da, eta bere argudioak ere aurkez ditzake. Beste alderdietan nik uste dut ezin dela hori egin, eta hori da partitokrazia, daukagun momentu hauetan partitokrazia hori beste elementu txarra da herritarrentzat. Alderdi politikorik handienak edo zaharrenak leku guztietan daude, justizian daude, kutxetan daude, egunkarietan daude, dena kontrolatu nahi dute, eta nik uste dute partitokraziaren
aurka borrokatu behar dugu, batez ere herritarren berdintasuna defendatzeko. Hitz egin dezagun pixka bat programaz, krisi ekonomikoan erabat murgilduta gaude, UPyDren ustez zein izan beharko litzateke Espainiako gobernu berriak hartzen duen lehenengo erabakia? Nik uste dut, zalantzari gabe, estatu autonomikoa erreformatu beharko luke. Nik uste dute ez dutela egingo, ez bat ez bestea, baina hori da momentu hauetan egin beharko genukena. Nik uste dut orain momentu hauetan aukeratu behar dugu, edo murrizketa gehiago, edo erreforma erradikala eta sakonak herritarren berdintasuna defendatzeko eta modernizatzeko ez bakarrik Espainia, Euskadi baizik. Eta orduan, hor erreforma batzuk planteatzen ditugu, adibidez, estatu autonomikoa erreformatu, baina beste gauza gehiago, adibidez, diputazioak eliminatu beharko genituzke, udal txikienak bat egin, existitzen diren erakunde publikoak gogor eta murriztu, enpresa publikoak, enpresa semipublikoak, enteak, fundazioak, hori guztia murriztu beharko genituzke, eta modu horretan gasto superfluarekin bukatuko genuke, eta diru gehiago izango genituzke, hezkuntza defendatzeko, osasun publikoa defendatzeko, inbertsio produktiboak egiteko, edo gure enpresei eta gure autonomei laguntzeko. Baina garbi dago bi alderdi zahar hauek, erreforma hauek ez dituztela egin nahi, bere interesen aurkako erreformak direlako. Orduan, 17 erkidegoak berdinak izango lirateke UPyDrentzat adibidez. Gauza asko aipatu dituzu, hor Foru Aldundik aipatu dituzu, erkidego autonomikoak ere bai, erkidegoak aztertu ditzagun, Euskadi adibidez, nola geratuko litzateke? Beste dozein erkidego bezala, UPyDren ustez? Bai, kompetentzia berdinekin, hori da guk defendatzen duguna, Estado federal gogor bat, hiritarren berdintasuna defendatzeko. Onura batzuk ekarri dituelako horrek egungo sistemak Euskadirentzat, esan nahi dut, kontzertu ekonomikoa eta egoteak, onura batzuk ekarri ditu, eta ez zaizu iruditzen zaila dela Euskaldun batentzat hori ulertzea, edo ez dakit nola hartuko, hauteslegoak nola hartuko du hori esan nahi dut. Nik uste dut gero eta jende gehiago ulertzen duen berdintasuna defendatu behar dugula eta estatu batean bizi gehala, eta ona izango zela denontzat autonomiek kompetentzia berdinek edukitzea. Berdintasuna defendatzeko hori da gure helbururik handiena. Badaki historikoki ze gauza gertatu diren azkeneko urte hauetan, baina dena alda daiteke, eta nik uste dut gure proposamena oso garbia da, konplexurik gabe egiten dugu, eta jende gehiago dago Euskadin horrela pentsatzen duena. Badakigu eta ezagutzen dugu oso ondo zein den kontzertu ekonomikoaren historia, baina nik uste dut kontzertu ekonomikoaren aurrean berdintasuna defendatu behar dugu, eta privilegiatuak daudenean garbi dago privilegio horiek ordaintzen dituen jendea dagoela, eta hori ez da justua. Zuen programan adibidez osasuna eta hezkuntza jartzen dituzue adibide moduan, osasuna eta hezkuntza Espainiako gobernuak kudeatuta hobeto kudeatuko dira? Ez, kudeaketa autonomiarena izango zen, baina kompetentziak Espainian egongo ziren, ezta? Poder zentral, ezta? Eta gero ja autonomiek kudeaketa egingo lukete. Nik uste dut modu horretan berdintasuna asko hobeto bermatuko genuke, eta horregatik planteatzen dugu, ez da beste gauzarengatik. Eta nik uste dut gero eta jende gehiago Espainian ere hau ulertzen du ondo. Eta adibidez, zergak igoko zen dituzkete? Hombre, batzuk bai eta beste batzuk ez. Eta zein izango litzateke orduan politika? Nik uste dut erreforma fiskala bultzatu beharko dugu. Guk uste dugu zerga politika bakarra egon behar de ez bakarrik Euskadin baizik eta ere Espainian eta Europa, hori da gure etorkizuna, horrelakoa izango da etorkizunean, eta hori da defendatzen duguna, eta gero gauza zehatz batzuk defendatzen dugu. Adibidez, ondare zerga errekuperatu beharko genuke, horrela esan dugu azkeneko 4 urteetan, eta alderdi sozialista beti horren aurka egon da. Orain
ematen du Rubalcaba beste gauza batzuk esaten ari dela. Adibidez, ondare zerga errekuperatu beharko genuke, eta printzipio garbi defendatzen dugu. Gehien irabazten dutenek, gehiago ordaindu behar dute, eta hau ez da azkeneko urte hauetan gertatu dena, alderantziz. Eta iruzurraren aurkako plan osoa behar dugu borrokatzeko denok elkarrekin horren aurka, ezta? Iruzurraren aurkako